Parlamentario Euskal Herria Bildu tiene la palabra la señora Izporua Arzalluz. Eskerrik asko, presidente jauna. Egunon, danak Valentzian eragindako kalteak zertxobait leuntzeko beste dekretu badu gaur eztabaidagai. Aurreko bietan bezala, gure baietza emango diogu gaurko bozketan, kaltetutako pertsona guztientzat beharrezko neurri sozial, ekonomiko eta laborala jasotzen dituelako. Behin baino gehiagotan esan dugu, neurri hauek danaren ondorioen eraginpean dauden pertsonen babes soziala haunditzeko neurriak dira, baina etorkizunera begira ere baliagarriak dira. Izan ere, ezinbestekoa iruditzen zaigu antzeko egoera eta hondamendiei aurre egiteko pausoak ematen jarraitzea bide honetan. Eta bai, etorkizunean ere antzeko egoerei aurre egin beharko diegu berriro. Ez dezagun ahaztu hau. Espero dezagun hurrengoan hobeto prestatuta egotea honi aurre egiteko. Eta aurretik ere esan dut, hitzak soberan daudela presasko neurri sakonak eta ekintzak behar dituztenentzat. Horregatik gaurko hitzartzea probestu nahi dugu, Valentziako herriari eta kaltetutako pertsonei gure babes, laguntza eta elkartasuna berresteko. Gure esku dagoen guztia egiteko gure konpromisoa eta sostengua duzue eta gaur ere horrela egingo dugu dekretu hau onartuta. Gogorazi nahi dugu, laguntza jasotzeaz gain, Valentziako herritarrek ez dutela gertatutakoa ahaztu eta zain jarraitzen dutela ordezkari politikoek dagozkien ardurak euren gain ardezaten. Erantzunkizun politikorik ez duelako inork hartu oraindik. Valentziako herritarrek bizi duten ezinegona beraz, ezin da normalizatu eta ezin da ahaztu ere. Litekena da, alderdi popularreko norbaitek pentsatzea denboraren poderioz jendeak gertatutakoa ahaztea. Pentsatzea Valentzian bizitakoa beste eztabaida batzuekin estali daitekeela. Baina zaila dirudi Valentziako herritarrek jasandakoa ahaztea eta hondamendiaren erantzuleak ahaztea. Denok hunkituta jarraitzen dugu, danak Valentzian eragin dituen kalteengatik eta hildakoengatik. Hondamendi naturalak saihesteak gure esku ez dago. Eta hau, gure esku ez badago ere, prebentzio lanak egitea, legeak behartzen duen bezala eta aldaketa klimatikoari seriotasunez eta ausardiaz aurre egitea bada ordezkari eta erakundeon ardura. Fokua prebentzio lanetan jartzea ezinbestekoa iruditzen zaigu, zer egin beharrezten ikustarazteko, eta uholde arriskua duten zonaldeetan etxebizitza gehiago ez eraikitzeko. Valentziako danak gogorazi digulako aurrean dugun etorkizun ziurgabea gaurko erabaki politikoen araberakoa izango dela. Beraz, joka dezagun erantzunkizunez. Hondamendia, ez beharra, zorigaitza, desastrea, desmasia, penagarria, tamalgarria, hainbatitz erabilditzazkegu Valentzian gertatutakoaz aritzeko. Eta hala ere, guztiak motz geratuko lirateke. Eta kuriosoa bada ere, hitz horiek ez dute balio soilik naturaren erasoaz hitz egiteko. Erantzunkizunak bete ez dituen ordezkari politiko baten gabeziez hitz egiteko ere balio dute. Bereziki, 3 arazo nagusi batu baitira Valentziako hondamendian. Klima aldaketaren oldarraldia, hirigintza plan irrazional eta zentzugabea eta hondamendiaren kudeaketa kaltegarri eta negargarria. Gaurko dekretua onartuta pauso bat gehiago emango dugu kaltetutako pertsonak laguntzeko, natura errespetatzeko, kolpatu gaitzaketen gertaeren aurrean neurriak hartzeko. Besterik ez, mila esker. Muchas gracias. Por el Grupo Parlamentario Plurinacional Sumar tiene la palabra el señor González.